Alardea udalaren menpe dago. Ta udal batzan bozkatzen dena onartu beharko dute juntan. Badakigu aurretik saiatu zirela eta etzela lortu. Baina orain desberdina da. Ez desberdina. Ez. Bada, eta gainera gure artean behar zaitugu. Uriolako alardearen burgomaixu izendatzen zaitut. Ez da duela 25 urte bezala izango. Jendeak aztu egin du gertatutakoa. Badakizu ez jartzen duen papel hontan. Kanpora! Kanpora! Ospa hori aldatik. Ba, lasai, Zure amona eskopetari. Benetan, duela egun batzuk aurkitu nituen argazkiak. Bueno, ez eman garrantzia hundirik, eh? Azken finean, kantinera izatea gaur egun erridikulu totala da. Alarde osoa bezala. Aske bizi behar da beti. Beti. Ez aztu sekula. Oraindik ezin dugu egan egin, baina amets egin dezakegu. Eta urtengoa ametsak betetzeko urte egokia da. Eta noiz dago horrela. Aspaldi. Ez da amakurtzeko momentua. Burkatu egin beharra dago. Alardean desfilatuko duzu. Itze bat egizut. Azkarrak izan dira. Jakin duten nozioa noiz aurkeztu. Arrakala aurkitu dute. Eta zer nahi duzunik egitea?